Bueno, sentsazioa, adenetarik, galtzen joan gara bebai, uste partidu honen dugula, aukerari garbienak, eta, pena bat sentsazioa daukagu, bizirik joan direla, baina egia da bebai, gol horrekin, aurretik jarri direla, eta eskerrak berdinketa lortu dugula jarraian, galtzeko arriskoan egon gara bebai, baina, posik ez emaitzarekin, baina bai taldeak egin duen partiduarekin, lanarekin, kontutan eukita ze arerio geneukan aurrean bebai, Orokorrean taldea jabe izan da? Momentu askotan bai, bai jokoan eta bai aukeratan, uste aukera aldetik bi edo hiru oso argiak euki ditugula, eta eurak ez dut buruan, ez daukat orain buruan, baina Levante bat izateko, uste dut gure porteruak ez duela lanik euki, eta uste dut lau jaurtik eta egin dituztela partidu osoan. Levante bat aurrean eukita, uste dut horrek ere meritua daukala, eta, sentsazio gazi gozoa, irabaztea nahi gendun, baina punto bat eskuratu dugu eta horrekin konformatu behar. 8 partidu galdu barik, baina irabazi behar da. Azkenean denbora asko daramagu galdu gabe, oso emaitza honekin, baina zuk esaten duzun bezala, puntutik puntura, goian egoteko 3 puntu behar dira normalean, baina 3 ezin direnean batekin konformatu behar. Taldea 3 punturen bila joan da eta jokatu du horretarako, ikusi da. Eta puntu bat gehiago daukagu, jardunaldi bat gutxiago eta baloratu behar da bai taldeak egin duen lana. Irabazteko? Beti beti irabazteko asmoz goaz, eta etxetik kanpo uste dut oso emaitza onak eskuratu ditugula azkenengo astetan. Baina bai, zuk esaten duzun bezala, hainok ez du errez irabazten eta irabazten duzun bakoitzean aurrera pauso handi bat da.